Atxaldeon danoi eta ongi etorriak, berriro ere Joan de Lizarazu aretontara, ezta? Azkeneko hilabeteek badie, hilabete batzu pasa die, martxa hartu genduenetik berriro ere, pixkanaka esposizioak, erakusketak, eta abar berriro ere iten hasi ginenetik, eta aprobetxatu baita ere eskerrak emateko jendei, hasieran bildurrak eta izaten badia ere, animatu dielako gerturatzen, ikusi degulako, funtzionatzen dula, ez dela zaila, erresa dela protokolok eta mantentzea, eta bertara, geroz eta jende gehiago gerturatzen dalako, bai obrak ikustera, bai eta erakusketak itera edo proposatzera ere. Oraingo honetan, proposamen berri bat egin gatoz, Eli Mendiaren proposamen honekin eta lan honekin, Nikola lau hitzetan Elin ingurun aipatu, beak esate zigun oin arte oleotan aritu dela urte askon lanen, oleoarekin, eta badirela lau bat urte edo, ezta, akuarelan ingurun salseatzen, lanen, ikasten eta pintatzen hasi zala. Eta horti datorri igual, gaur ekarrizkigun 30 edo 30 kuadro inguru hauek. Aipatu baitaren nola esatezun oso denbora gutxin hori komentatzen eginen ez. Ze denbora gutxin inizan ditu hainbeste kuadro eta hori izango da igual konfinamenduak eta COVID-ak ekarri dizkigun gauza on gutxietako batzuk. Así que eta nik besterik gabe eskerrik asko Eli gaurko honengatik eta zuk esplikatuko iguzu pixkat lan honen ingurukoak. Erakusketak ari logiko bat jarraitzen du kolore aldetikan eta gaiaren aldetikan. Hemen, buelta angulo honetan gorriak daude. Gorriak bai maztiekin eta bai pagadiekin eta bai basoko argiak bilatzen. Hori da beraien lehen aipatu dana argi bila. Akuarelak beti argi bila eramaten zaitu. Eta hauek dira gorrizka edo kolore beroekin. Aurrera jarraituz, hemen ja itsasoarekin sartzen gara. Beste argi motak ditugu eta hemen badauzkagu Arkatxongo badiako lanak, Euskal Herriko kostakoak, ume hauek jolasak eginak daude Ziburuko hondartzan, Donosti, Zumaia, Gorliz, eta hauek iparralden dauden txalupak. Hemendikan jarraituz, itsasoarekin jarraitzen dugu, baina ja sartzen gara errekatan. Urretxu Zumarrako erreka, eta hemen txoko batean barrekatxoa deitu diot, eta atzekaldetik jarraitzen dugu Zunbila eta Tximista errekarekin. Hori da Bidasoa erreka eta hau da Bidasoaren sartzen den erreka bat. Hauek lan gehiago dute, bertan egina daude, aukera izan dut sartzeko toki horietan hau egiten, eta kuadro handiagok dira. Eta aurrera jarraitzen dut itsasoarekin. Itsasoak eta sortzen ditun argiak. Bai, eskerreskumako kuadroek daukate Arkatxongo badiaren kuadrok eta gaiak dira. Hemen argia oso berezia da, han ikusten dezuna oso luzera ikusten dezu, urak ez daukaia sakontasunik, eta sortzen den argia oso berezia. Hemengo kostan ez dauzde kolore horiek. Ze berehala jotzen du urak grisa edo urdina edo berdera, eta hor ordea horrelako koloreak daude. Kuadro hau da erakusketaren kuadro honena. Konposizio aldetikan jarrita daude hemen bi muro eta urrutiratzeko kuadroak daukate perspektiba bat zuri begiak eraman zaituela bukaeraraino. Hau konponduta lan egiten da hemen. Urak, lokatzak eta areak dauzkan isladakin. Bi zati bezala ditu. Eta da honena, da igual gehien pentsatu behar izan dudan kuadroa. Ez da gai erresa. Eta niretzat da honena, hori da guztuak. Eta hemendik aurrera ja elurra dago. Hori ezik beste guztiak egina daude hori eta hori ezik beste guztiak egina daude azkenengo 2 hilabetetan. Eta hemen elizan, hemen zuhaitzak daude, pagotako mesatik irtetzen jende pila zegoen eta 2 bakarrik jarri ditut. Hemen daude itzalek zuhaitzek sortutako kolorikatik oso ilunak dira. Hemen eta hor ordea hori da belokiko bueltan dauden bidezkak eta dauden koloreak. Hemen eguna iluna zan eta argitasuna elurrak ematen du, ez zeruak. Iluna dator goitikan, baina elurrak egiten du
Zaki nola esaten da fizikoki, refrakzion de la luz. Horre, hauek dira nire anaiak, Aitor Buru eta nire kuñatua, eta hau da Korostiko mendian egindako buelta bat. Hemen argia da oso garbia, eta lurrak hartzen ditut oso moreak. Ze zuhaitza guztiek daude arrosak edo okreak. Eta hortxe dauzkagu estazioko kamioiak, hau etxe aurren dauzkat kuadro, etengabe ikusten ditut, eta jetxi nintzen foto bat atera eta egin nuen. Isladatu nahi nuena zen elur zikin hauek. Hemen bideak, elurrak dauzka zati garbiak, eta zati zikinak. Eta, komposizio politia da. Eta hause egina dago etxean, baina hau da, piztinarako bidean eskerren dauden akazia batzuk, eta argia oso politia zen, eta egia da, hau da, pinpun atera dan kuadro bat, gutxi pentsauta eta libertade asko daukan kuadroa. Formak egora jotzen duzu, itzalak egiten du horrela, eta mugimendua dauka. Eta garometa hori eginun gabonetan jendeari urte berri hon ospatzeko, eta hortxe gelditu da. Eta hause da intentzioa. Mila eskerreli lanagatik eta emandako azalpen honengatik, eta bukatzeko, eskertu etorri zeaten guztioi, eta aipatu erakusketa gaur irikitzen dela, martxoaren 18an, eta lan guzti hauek ikusgai egongo diela apirilaren 4 arte. Salaren ordutegia atxaldeko 5:00 8:00 izaten da, eta asteartetik igandera egongo da zabalik. Qué bonito. No, tampoco la carrera no es fácil de decir. Oye, ¿qué tal la